albistegira gaur urtarrilak 24 asteazkena da, astera goaz egunak utzizkeun albisteekin. Ahal duguko 4 parlamentarik babesa agertu diote Laura Perezi gogoeta egiteko eskatu diote zuzendaritzari. UGT Navarrako idazkari nagusiak enplegu plana gauzatzeko galdegin dio Uxue Barkosi. Comisiones Obreras sindikatuak ere 215 milioi euroak gastu sozialerako bideratu behar direla uste du. Gizarte ekintzako alorrak emandako diru laguntzek 135,3 egin dute gora 2015 eta 2017 artean. Garapen ekonomikorako departamentuak ikerketa eta garapenerako proiektuetara 12 milioi euroko laguntzen deialdia egin du. D ereduaren aldeko autua egiteko D eredua egunon dinamika aurkeztu du sortzen elkarteak. Nafarroako ikastolen elkartetik Josu Reparaz izan da Xaloa Telebistan aurre matrikulazio kanpainaz solasten. Elikadura eta osasunari buruzko hitzaldia izanen da gaur arratsaldeko 7 Zabalguneko Zibiboxen. Ahal dugu alderdia izan dugu azken egunotan izpide eta gaurkoan ere 4 parlamentarik babesa agertu diote Laura Perezi, gogoeta egiteko eskatu diote ere zuzendaritzari. Gaurkoan ere ahal dugu albiste dugu. Pasaden astean Laura Perez parlamentariari eta idazkari nagusi ohiari espedientzia ireki zion zuzendaritzak eta bertan bera utzi zuen ordezkaritza kargu guztietatik. Geroztik egoera ez da baretu. Atzo, Nafarroako ahal duguko 7 parlamentarietatik 4 babesa agertu zioten Perezi eta gogoeta egiteko deia egin zioten zuzendaritzari. Horien izenean Carlos Cousok onartu zuen egungo liskarrak ez dituztela gogoko. Ahal duguko parlamentariak lasaitasuna eta neurritasuna eskatu ditu eta espero du zuzendaritzak mezu hori aintzat hartzea. Atzo goizean parlamentuan agerraldia egin zuten Carlos Cousok, Fani Carrillok eta Ruben Belaskok. 3 parlamentari horiekin batera zegoen Laura Perez, auziko protagonista. Tere Esaezek ere agertzeko asmoa zeukan, baina ordu berean parlamentuko batzorde batean parte hartzen ari zenez ezin izan zen bertaratu. Cousoren arabera aldaketa ez dago aurrizkoan, dena den 2019ko foru hauteskundei begira UPNren alternatiba izango den gobernu baterako osagai garrantzitsu izatea dute helburu, baina Cousok uste du arriskoa dagoela herritarrek egungo ildoa ez ulertzeko. Zuzendaritzak Laura Perezi alderdiaren kode etikoa larri urratzea egotzi dio eta jokabide horrekin alderdiaren izenona zikintzea eta proiektu politikoaren sinesgarritasuna kolokan jartzea aurpegiratu dio. Azalpen hori zentzu gabe iruditu zaio Cousori. Horregatik, eskuzabaltasunez jokatzeko eta Laura Perezi beste aukera bat emateko eskatu dio zuzendaritzari. Haren ustez, barne eztabaidek ez lukete ondorio pertsonalik eragin behar eta akordioak egiteko gaitasuna erakutsi beharko luke barne demokrazian oinarritutako alderdi batek. Perezek bere aldetik ez du dimisioa aurkezteko asmorik, nabarmendu duenez, beti bete du alderdiaren disiplina demokratikoki hartutako erabakien aurrean. Nafarroako UGTko idazkari nagusiak enplegu plana gauzatzeko galdegin dio Uxue Barkosi. UGT Navarrako idazkari nagusi Jesus Santosek Nafarroan negoziazio kolektiboaren liderra dela esan zuen atzo. UGTek eta Comisiones Obrerasek harreman estua dute zen patronalarekin, eta horren erakusle da 2017ak utzi dituen zenbakiak. Sektoreko 22 itun egin dira, ia 97.000 langileri eragiten dietenak. Gainera, enpresako beste 117 akordio egin dituzte eta horietatik 12.783 langile babestu dituzte eta helarazi nahi zuen mezuaren inguruan zalantzarik ere ez dadin, sindikatu abertzaleei erreparatu zien eta esaldi deigarria osatu zuen. Elaren eta Laben demagogiaren aurrean UGT eta Comisiones Obreras langileen interesak defendatzen duten bakarrak direla nabarmendu zuen. Negoziazio kolektiboan bi sindikatu horien sinadurek ekarritako onurak azaldu zituen. UGT eta Comisiones Obrerasen batuketat dagoeneko ez da iristen ordezkaritzaren 50%. 50,59 zuten 2010ean eta 7 urte geroago apenas gainditzen duen 49%an daude. Sindikatu abertzaleak ordezkaritza handitzen ari dira urteotan
Eta arriskuan jar dezakete UGT Komisiones Obrasen gaitasuna negoziazio kolektiboa nahieran kudeatzeko. Uxue Barkos, Nafarroko gobernuko presidentearentzat ere izan zuen mezurik Santosek. Enplegu plana teknikoki kasik egina dagoela esan zuen, baina izozturik dagoela laukoaren alde intransigenteenaren presioengatik. Eta sindikatuekin jarraituz, Komisiones Obras sindikatuak ere 215 milioi euroak gastu sozialetara bideratu behar direla uste du. Ausardiaz jokatzeko eskatu dio gobernuari. Komisiones Obreras sindikatuak ere 215 milioi euroak gastu sozialerako bideratu behar direla uste du. Cristobal Montororen sailak ez du halakorik egiteko aukerarik ematen. Konstituzioaren 125. artikuluaren arabera, gastu muga batek alaraziko luke 215 milioi euro horiek inbertsio sozialak egiteko bideratzea eta derrigorrez zorrak kentzeko baliatu beharko lukete. Gauza berak gertatzen da udalekin ere, naiz eta barne kontuak saneatuak izan eta altxortegian dirua izan, ezin duten nahi erabili Espainiatik ezartzen den muga dela eta. Behar sozialak dauden bitartean zilegiena eta bidezkoena behar gehien duenei bideratzea litzatekela uste du Komisiones Obreras sindikatuak. Justizia soziala egiteko deia egin du sindikatuak. Espainiako konstituzio berri bat behar duela iritzita, asamblada bat ere sortua dute hainbat eragilek. Ez bakarrik diruak gastu sozialera bidera dadin ziurtatzeko, baizik aldaketa gehiengoaren bidez ogia etxea lana eta duintasuna bermatzeko. Gizarte ekintzako alorrak emandako diru laguntzek 135,3 egin dute gora azken 3 urteetan. Iruñeko udaleko gizarte ekintzako alorrak emandako prestazioek 135,3 egin dute gora 2015 eta 2017 artean. Egindako gastua 2 milioi euro ingurutik 3 milioi euro ingurura igaro delarik. Irabazi asmorik gabeko entitatei zuzenduta eta norgehiagokako araubidean ematen diren diru laguntzetarako emandako gastua 15,52 hazi da. Banakako ebaluazioan pertsona eta familiei ematen diren laguntzetan egindako gastuak aldiz 158,47 egin du gora. Lehenengo aipatutako diru laguntza horien hasierako aurrekontua 15,52 hazi da eta bigarrena 15,59. Horrek esan nahi du Iruñako herritar eta familiei zuzendutako banakako deialdietan hasieran aurreikusitakoa baino gastu handiagoa egin dela. Datu horiek guztiak prentsaurrekoan eman dituzte gizarte ekintzako alorreko zinegotzi ordezkari Edurne Eginok eta alorreko zuzendari Marisol de la Navak. Albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak, garapen ekonomikorako departamentuak 12 milioi euroko diru laguntzen deialdia egin du ikerkuntza eta garapenerako proiektuetara bideratua. Garapen ekonomikorako departamentuak industriaren, energiaren eta berrikuntzaren zuzendaritza nagusiaren bitartez ikerkuntzarako eta garapenerako proiektuei laguntzak emateko 2018ko deialdia onartu du. Guztira, 12 milioi euro izango da 2018rako, 2019rako eta 2020rako. Eskaerak aurkezteko epea otsailaren 22an amaitzen da eta diruz lagundutako proiektu bukatuta egon behar dute 2019ko abenduaren 31rako. Proiektu motaren arabera 4 milioi bideratuko dira, banakako proiektuak diruz laguntzera, beste 4 milioi enpresen lankidetza proiektuetara eta beste 4 milioi ezagutza transferetzeko proiektuetara. Proiektuak burutzeko 2 urtealdia ezartzen ditu deialdiak. Lehenengoa, proiektu hasten denetik 2018ko abenduaren 31 arte eta bigarrena 2019ko urtarrilaren 1 abenduaren 31 arte, data horretan amaituko baita proiektua burutzeko epea. Garapen ekonomikorako departamentuaren ildo estrategietako bat da berrikuntza, horretan oinarritzen baita besteak beste Nafarroako enpresen lehia ahalmena. Haren ustez berrikuntza eta punta-puntako industria aurreratua bana ezinak dira eta zenbat eta berrikuntza handiagoa izan orduan eta kalitateko enplegu gehiago sortuko da. Foru gobernuak onartutako espezializazioa adimendunaren estrategiak jasotzen dituen lehiakortasun faktoren artean dago ikerketa, garapena eta berrikuntza eta haren bitartez ezagutza zientifiko eta teknologikoa sortzea, baliaraztea eta aplikatzea bultzatu nahi da Nafarroako enpresei balio handiagoa emateko.
Eta aurre matrikulazio kanpaina ate joka dugun honetan D ereduaren aldeko autua egiteko D eredua egunon izeneko dinamika aurkeztu du Sortzen elkarteak. Nafarroak garaiko egoera ezberdinei erantzunez aurre matrikulazio kanpainarako 3 dinamika aurkeztu ditu Sortzen elkarteak, denak ikasle euskaldun eleanitzak sortuko dituen hezkuntza ereduaren bueltakoak. Gauzak horrela D ereduaren alde, D ereduan egunon kanpaina herrialde guztian garatuko dute, hori da kanpaina nagusia. Helburua euskara lau pareten artean ez geratzea eta euskaldunek hizkuntza erabiltzea. Kanpaina Nafarroa garaia osoan garatuko dute, horrez gain tokiko 2 kanpaina dauzkate, bat Sarkanako herri eskolatan eta beste bat D ereduko lerro berriak sortuko diren herrietan. Sortzen elkartearen tokiko 2 kanpainatako bat Sakanakoa ongi etorri Sakanako herri eskoletara leloduna izango da eta euskarazko hizkuntzaren bidez berdintasunan eta elkarbizitzan oinarritutako eskola aldarrikatzea izango du xede. Aurre matrikulazioari tokiko bertze kanpaina haizea dinamika da, D ereduko lerro berriak sortuko diren tokietan garatutakoa. Indarrean dago jada, baina aurre matrikulazio kanpainari begira 3 zutabe dauzka. Informazio hitzaldiak, jolas tailerrak euskaraz eta 8 orrialdeko egunkari bat. Nafarroa hegoaldera D eredua zabaltzeak izandako erakinari buruzkoa. Eta aurre matrikulazio kanpaina erkin jarraituz, Nafarroko ikastolen elkartetik Josu Reparaz etorri zaigu Xaloa telebistara aurre matrikulazio kanpaina solastera. Aurre matrikulazio kanpaina ate joka dugun honetan, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzena dei Josu Reparaz egon da Xaloa telebistan kanpainaren xetasuna kontatzen. Aurtengo leloak ez du aldaketarik izan iazkoarekin alderatuz. Berdina hautatu dute aurten ere, hezkuntza eraldatzen. Zergatik lelo hau? Hezkuntzan eraldaketa prozesuak beti direlako epe luzera. Hortarako ja urteak dira Nafar Gobernuak badula prozedura bat eta familiek beraien hautaketa prozesua burutu ondoren aurkeztu behar dute instantzia bakar bat lehenengo aukeran egiten duten ikastetxean. Aurten badira zenbait berrikuntza, familiek 6 aukera arte markatu ditzakete aurre inskripzio horretan, baina beti ere entregatu behar dute inskripzio hori lehenengo aukeran egiten duten ikastetxean. Eta zein da aurtengo kanpainaren leloa? Aurtengo leloak ez du izan aldaketarik igazkoarekiko. Igaz gure leloa izan zen hezkuntza eraldatzen. Uste dugu hezkuntza eraldaketa prozesuak beti direla epe luzera. Beraz, uste dugu 2 urtez mantentzea lelo berdina ez dela gehigikeri bat. Eta horixe da ikastolotan gure identitatea ikur bat, ez? Kooperatiba gara eta ikastola kooperatibo horietan hori ez gara konformistak eta beti ari gara hori ez, hezkuntzan aldaketak ematen eta beti aldaketa horiek daude nolabait aldaketa iraunkor batetan dagoen gizarte batetan. Aurre matrikulazio kanpaina otsailarekin etorriko da, hau da otsailaren batean eta 7 arte izango da. Eta gaurko albisteekin bukatzeko gaur arratsaldeko 7 zabalguneko Zibiboxean osasunari eta elikadurari buruzko hitzaldia izanen da euskaraz. Elikadura eta osasunari buruzko zikloaren 2. hitzaldia izan da hau. Nutrizioan eta dietetikan graduduna den Nerea Gamboa izanen da hizlaria. Norbaitek pisua galdu nahi duenean baskulak markatzen duenarekin obsesioa izan ohi du, baina benetan garrantzitsua batez ere gantza murriztea da. Gantzak volumen handia hartzen du eta oso pisu txikia dauka. Adibidez, muskulu masak gantzak baino pisu handiagoa dauka. Jarrai bideo honeko dieta baten emaitzak gorputz volumenean abertzen dira, naiz eta pisua ez den azkar batean galtzen. 2 hitzaldiko ziklo hau udalak antolatu du Zibibox sarearen bitartez eta Nafarroako dietista nutrizionisten elkargo ofizialarekin elkarlanean. Eguberrietako gehiegikerien ostean datoz hitzaldiak eta xede dute elikadura osasungarriari bultzada ematea eta ariketa fisikoa egitea sustatzea arrakasta lortze aldera. Pisu galdera drastikoak bermatzen dituzten dietek emaitzak lortzen dituzte, bai, baina muskulu masa eta gorputzeko ura galtzearen kontura. Dieta horien ondorioak ikusita gero eta maizago eskatzen dira bizitza azturen aldaketetan oinarritutako dietak. Lehenengo hitzaldia aurreneko asteazkenen izan zen eta zenbait elikagairen inguruan, ogia, fruta eta ura adibidez, entzun diren mitoak deusestatzea zuen asmo. Sarrera libre izanen da aurretik gonbidapen hartuta.
Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Gaur eguzkia izango da nagusi, erdi mailako laino eta goi laino batzuk agertuko dira, baina oro har ostarteak zabalak izango dira. Arratsalde gau partean izango da soilik lainotza hori trinkoagoa. Goizean goiz laino itsua sortuko da hainbat tokitan eta baliteke Arabako eta Nafarroko hegoaldeko zenbait tokitan iraunkorra izatea. Gauzak horrela zonalde horietan giroa goibelagoa eta temperatura aurreikusitakoa baino apalagoa izango litzateke. Temperatura maksimoak orokorrean 14-17 gradu artekoak izango dira, hego-haizea ibiliko da. Ostegunean euritara joko du, lehen orduetan fronte hoz bat iritsiko da eta goiti bera aldatuko du giroa. Euri ugari egingo du, haizea mendebal ipar-mendebaldetik finkatuko da eta hoztu egingo du. Era horretan, elur maila arratsalde gau partean 700-800 metro ingurura jaitsi daiteke. Horrez gain gauean ekaitzaio eta txingorra egin lezake. Goizaldean hego-haizea ibiliko da eta orduan neurtuko dira eguneko temperatura maksimoak. Urtarrilak 24 ditu gaur, asteazkena da, goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Ahalduguko lau parlamentarik babesa agertu diote Laura Perezi gogoeta egiteko eskatu diote zuzendaritzari. UGT Navarrako idazkari nagusiak enplegu plana gauzatzeko galdegin dio Uxue Barkosi. Comisiones Obreras sindikatuak ere 215 milioi euroak gastu sozialerako bideratu behar direla uste du. Gizarte ekintzako alorrak emandako diru laguntzek 128,3 egin dute gora 2015 eta 2017 artean. Garapen ekonomikorako departamentuak ikerketa eta garapenerako proiektuetara 12 milioi euroko laguntzen deialdia egin du. D ereduaren aldeko autua egiteko D eredua egunon dinamika aurkeztu du sortzen elkarteak. Nafarroako ikastolen elkartetik Josu Reparaz izan da Xaloa Telebistan aurre matrikulazio kanpainaz solasten. Elikadura eta osasunari buruzko hitzaldia izanen da gaur arratsaldeko 7 Zabalguneko Zibiboxen. Eta bertzerik ez gaurko, hauxe izan da dena, mila esker zuen arretagatik eta asteazkenean. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.